Bai, noski, nik uste dut ja aldarrikapenetik egiten ez den hori, horretan ja ezberdin du egiten duela proiektu bat, ez? Eta erabaki hori hartu genuen ikusten genuelako beharrezkoak zirela ekintza gehiago egitea aldarrikapenetik gatozelako herri honetan eta ikusi dugu, bueno, ibilbide ezberdin badela, baina guk ez genuela aukeratu bide hori, ez? Eta, bueno, horretan hasi ginen, ekintzak eta bueno, kontzertuak, aurkezpenak eta holako ekimen ezberdinak egiten hasi ginen. Eta uste dugu emaitza positiboak izan dituela eta printzipioz behintzat horrela jarraituko dugu. Bai, somatzen dugu eta egia da euskerak eta gehien bat Iruñean abaritzen ari direla ildo ezberdinetatik etortzen diren ba, kultur arlo ezberdinak, ez? Musika nahi ez, asko ikusten nahi Bilbide bezalako proiektu bat edo Broken Brothers bezalako proiektu bat. Bueno, bai, oso ezberdinak dira. Hauek ere nik uste aldarrikapenetik ez datozela, baizik eta euskara tresna bezala erabili nahi dutela, naturaltasun osoz, eta horrela jarraitzeko asmoa omen dute, irakurri dudanagatik, baita ere agian ez nahi zoberena, ez, musikarloa zitzen diteko, baina bai, ikusten da hildo berri bat horrela bai.